Arrastion, urriaren zazpize, barikue, eta, bueno, euskitxu edau, baina aldaketa datorrelakoan emoten deu. Eta egiz esan, beharko litzake, ze, kasurako hemen, gu neortu gainu zen, 123 litro inguru, bota zeuzela, eta ez dau hain busti be. Eta ikusten da, azkenean, benetan perretzikoak eta ez dauzela ugeri, ez dau perretziko ugeri. Hemen dauze boletuz batzuk, eta egiz esan, atzoko neurri berberan, eta ez du emoten, holan, azteko asmorirekin, hori berori, txikitxiko hori, bardin. Hor dauzenak, eta gero, holako txikitxu batzuk, ez dau besterik, ez dau besterik. Orduan, ez dugu jo, gero ez dago ez beste espezierik, orduan ondino itxaron beharko da. Eta justo, horrekoan aipatu nahi moduen, guke ureztatu ingainun lekuetan baino ez dago. Badakit askoren iritzien kontrako izango dela, baina haune diez, oindala pare bat egun, itxitako berberak, eta ez diez hasi. Nik bintzet, uste dut, edo oso gitxi azten dizela, edo dizela azten, ja behin, lehenengo egune pasauta. Hemen, gauza bera, honegaz ezen genke. Eta hemen txedau, hau bai dala barrize, eta aprobetean ditxo ba. Hemen beste umezurtxu bat, hau bai aretsa Amerikarrean dauela, baina bakarra. Dala, inguru neube, urezta dutakoa da. Baina, bueno, ez da, bakarra da. Bueno, azkenien, ganorazko bat. Ondoan beste txikitxu bateko, enfoketan dodan, eta beste bat, hortxe, behitu. Hau bai dela, egia esan, hau nahiko leku umela da, eta hemen bai dauela aretsa, behitu. Iguale, hau lehenengo zantzu izango da. Bueno, eta maitzeko, galanperna bat, eta onduan, hauze be politxe. Bueno, aitortu behar dut, txikitxuek hartu da zela gaur, ja hirugarren egunerako larre itxu izan da, eta asko uste dute egon diez. Igual temporada ja apurbete aurrera joan da ez nauke zartuko, baina hasi eran, etoine edarrenak. Bueno, orduen, 175 gramu behin garbitxute. Bueno, hauze izan da dana, eta horrengo arte.